Kaixo, gaur azalduko dugu Classroomen ebaluatu dugun jarduera bat, nola eraman inikako nota partzialetara. Inikan nagoela, irakasle bezala, hemen azpian daukat, Classroom. Emango diot, lehenengo gauza egin behar dudana da, oraindik egin gabe baldin badaukat behintzat, lotu nire inikan dauzkadan taldeak, Classroomeko ikasgelarekin. Bagoaz ikastaroa lotu, eta nik nahi dut bat F-ko talde hau lotu Classroomen daukadan bat F ikasgelarekin. Orduan emango diot lotu, eta hemen agertzen zaizkit pila bat. Aukeratuko dut bat F taldea. Hemen bilatzailean aurkitzen dut, hau da nik Classroomen daukadan taldea. Izen hau eman diot badakit, beraz aukeratzen dut. Bat F. Hemen daukat, joango naiz hona, ikastaroa lotu. Esaten dit, lotu duela. Banoa orain notetara. Notak partzial. Hortarako, nota partzialak sortuta eduki beharra dauzkat. Bat F taldera, eta nik nota partzialak antolatuta dauzkat. Egitura egina daukat, eta esango diot, ona ekartzeko Classroomen ebaluatu dudan jarduera hori. Zer egin behar dut? Importatu. Eta hemen ateratzen zait, Classroom. Hemen agertuko zaizkit ebaluatu ditudan, Classroomen ebaluatu ditudan jarduerak. Bat bakarrik ebaluatu dut, kurso hasiera da, esango diot, importatu. Eta ekarri dit ona. Baina nik jarduera hau nahi dut lanak eta azterketak blokean sartzea. Orduan emango diot, mugitu ona, eta hemen lanak eta azterketak blokean sartu zait. Pentsatu gero jarduera hori batzuk hobetzen dutela, edo, notak aldatzen ditudala Classroomen. Egin dezaket, jatorritik eguneratu. Emango nioke honi, eta Classroomeko notak aldatu ditudanak eguneratuko lirateke zutabe honetan. Besterik gabe, erabilgarria izango zaizuela pentsatzen.